Bizkaiko jaurerriko hiribildu antzinakoenetakoan gaude. 13. mendean sortu zuten Tabira de Durango izenpean, eta oraindik ere jatorrizko hirigunearen egiturari eusten dio Uribarriko Andramariaren eta Santa Ana elizen artean. Berton, Fray Alonso de Meillak bere ondasun zein gorputzen erkidegoa ezarri zuen 15. mendeko heresia handienetakoan, eta hori garbitzeko, Gurutziagako gurutze zoragarria eraiki zen. Zenbait urte geroago, hemendik irten ziren Fray Juan de Zumárraga, Mexikoko lehenengo apezpikua, eta Bruno Mauricio de Zabala, Buenos Aireseko gobernadorea eta Montevideoko sortzailea. Azken horren jaiotetxea hemen ondoan dago hain zuzen ere. Seguruenik, biak pozik egongo ziren euren jaioterria tokiko jasangarritasunaren eredua dela ikustean. Durangok 30.000 inguru biztanle ditu. Ikuspegi estrategiko eta lidergo politiko handiak dauzka, eta herritarren zein eragile sozial eta ekonomikoen partaidetza lortu du helburu horietan. Beraz, aitorpen bikoitza izan da, jasangarritasunerako politikak edatzeko ikuspegi estrategiko integral zein lidergoagatik eta partaidetza publikoaren naiz gardetasunaren sustapenagatik. Durango planaren ikuspegi estrategikoa lidergo politikan oinarritzen da. Orain dela 7 urte, jasangarritasun batzordea osatu zen, bertan alderdi politiko guztien ordezkariak ditugu eta planaren jarraipen zehatz bat eramaten dute politikoek. Horrek ekarri du teknikariok inplikatzea prozesu honetan. Bai, gauzatzen ekintzak eta bai foroan edo herritarren foroan parte hartzen. Herritarren foroa guztiz funtsezkoa dugu Durangon. Beraiei esker lortu izan dugu planaren 80% gauzatzea eta gainera proiektu edo ideia berriak jasotzea. Herritarren foroak zenbait gai jorratzeko lan taldeak sortu ditu. Esate baterako, airearen kalitatea, irisgarritasuna edo mugikortasuna. Azken horretan gainera, hiru ardatzetan landutako eskualde ikuspegi integratzailea ezarri du. Mugikortasunaren barruan eta ikuspegi orokor batekin ondoko puntuak aztertu ditugu. Lehenengoa, bidegorrien sare bat, bigarrena, garraio publikoen arteko koordinazio zentro bat diseinatu, eta hirugarrena, Durango zeharkatzeko dauden errepideak aztertu, analizatu eta egokitu. Guzti hau egiten dugu ikuspegi orokor zabal batekin, kontutan hartuta alboko herriak ere. Mugikortasun planaren osagarri, udalerri osoko semaforoak kendu dira, eta biztanleen 60% oinez doazenez, piboten bidez antolatu da oinezkoen zein txirrindularien arteko trafikoa. Mugikortasun hori erabatekoa izateko, jende guztiarentzat izan behar da irisgarria, hiriko bideetan, naiz eraikin publikoetan. Hiru eraikinek, herritarren atentziorako zerbitzuak, liburutegiak eta euskaltegiak, hain zuzen ere, irisgarritasun unibertsalaren ziurtagiria dute gaur egun. Azken batean, udalerri irisgarria denez, adin guztietako biztanleentzako hiri atsegina ere bada. Horretarako, Durango hiri atsegina ekimena garatzen dute adineko zenbait voluntariok. Durangok udalerri jasangarri moduan lortu duen aurrerakuntza emaitzetan bertan antzematen da, eta honako faktore hauek dira horren erakusgarri. Airearen kalitatearen hobekuntza, argi publikoetako edo ur galeretako kontsumo energetikoen murrizketa, obrak betearazteko orduan ingurumena hobetzeko ordenantza, gizarte bazterketarako arriskuan dauden biztanleen kontratazioa, erosketa publiko berderako irizpideak, edo asfalto ekologikorako proiektuak, bidegorrietan agregakin birziklatuak eta oinezkoentzako pasealekuetan hormigoi birziklatua derrigorrian erabili beharra dagota.